Edozein taldearentzako estropada denboraldiko lehen froga nagusia bere lurralde txapelketa da. Hauen bidez egiten da Euskadiko txapelketarako sailkapena. Eta aurten, lurralde bakoitzeko 6 traineru sailkatzen ziren kontzan jugatuko zen Euskadiko txapelketarako. Gipuzkoan 11 talde parte hartu zuten txapelaren bila. Txapelketa asteazkenerako prestatuta zegoen, baina egun horretan antolatzaileek ezin izan zituzten balizak jarri itsasoaren giroa txarraengatik, eta hurrengo egunera arte atzeratu zuten txapelketa. Hurrengo egunean eguraldia ez zen hobea, eta ondorioz traineru guztiak giro horretarako egokitu behar izan ziren. Palkak jarri eta baten batzuk pisua ere zartu zuten aurrekaldetik ura zartu ezedin. Lehen txandan aukera askorik gabeko 3 traineru. Lehen kaletik Urkirolak, bigarrenetik Ibaika eta Trintxerpe hirugarrenetik. Itsasoaren giroak guztiz mugatu zuen traineruen jokabidea. Horrela Trintxerpek lehen luzean bere probelaren arrauna galdu zuen. Eta Donostiarren Istriborreko hankekoa, bere lagunek arraunean egiten zuten bitartean, traineroko urak kanporatzen saiatu zen. Lehen txanda honetako traineruek ez zuten maila gehiegirik, eta Urkirolak erlojuaren aurka aritu zen. Eta amaieran 25 minutu eta 50 segundutako denbora egin zuen. Trintzerpeko untzia ia minutu batera heldu zen, eta Ibaika ia 6 minutu dara. Bigarren txandan, Zumaia lehen kaletik, Hondarribia bigarren kaletik, Zarautz hirugarrenetik eta Fortuna Irlaren albotik, laugarren kaletik aritu ziren. Estropada guztiz ikusgarria, naiz eta arraunarientzat zaila baino zailagoa izan. Bigarren txanda honetan, Zarauztarra aurreratu zen hasieratik. Eta estropada guztian hor izan zen, aurrekaldean. Aldiz, Zumaiako telmodeunekoek, bestetik, estropada bertan behera utzi behar izan zuten, zurrumurruek diotenez, 5 arraunlarik igeritan ez zekitelako. Bitartean, iruditan ikusten dugu, Fortunako Carmengo ama untzia. Eta orain, iruditan zumaitarrek estropada usten duten unea. Bitartean, Zarauztarrek aurrekoa Lemasaina laguntzen jarri zuten eta egia etzan emaitza ona izan zen. Euskadiko txapelketarako postua erraz lortu baitzuten. Bugatzeko hirugarren txandan denboraldi honetako lau berenak. Pasai Donibane, Orio, Arraun Lagunak eta Pasai San Pedro. Errekak eta Libiak lehia polita izan zuten hasieratik, lehen 3 zebogatan denbora berbera eginez. Aurretik izan gara naiz eta kalerik txarrena gurea izan, haizeak gogor jotzen zuelako. Haizeak amuratik jotzen zuen, kanpokoak bai Arraun eta gu izan garen lekuan. Halare estropada kontrolpean izan dugu ura sartu zaigun arte. Hirugarren luzean ura sartu zaigu eta ondorioz ezin izan dugu estropada irabazi. Horregatik egoera honetan garrantzitsuena traineruan ura ez sartzea da. Ur pixkat sartzen denean, olatu horiek duten indarraz trainerua gira ezina da. Guri, gaurkoan hori gertatu zaigu. Hirugarren ziabogar arte hori izan gara, Pasai Donibanekin. Baina azkenean asko galdu dugu. Horietako olatu batetan, 5, 10 edo 15 segundu galdu ditzakezu. Bestalde, Orio nahiko gaizki aritu zen lehen luzeetan. Jose Luis Kortak aurrekoa bere alboan jarri zuen pisua egiten, ura zartu ez edin. Baina honek ez zuen emaitza honik izan. Gu genuen bindurra genuen, jende guzti aurreko tanda guztietako ura asko kintorri zean. Eta gu genekin urak zegoen genuen ez genekala zerrik eta orduan arriskatu ginen aurrekalaia atzean jarri, eta aurreneko larguan urik ezartzia, no? Baina guk uste baino segunduak gehiago galduko ninen kanpoaka, no? Gu pentsatu genuen 10 segundu galtzen genuen estropa irazilitekela, baina 25 galdu ginen 25 segundu eta hori asko da San Pedrokin da San Juanekin. Barruak ondo etorri ginen, geho kanpoara ondo joan ginen, baina hiruan azkeneko larguan dala gaskin genuen da ez dago banderik irazte golabilita. Hala ere, azken luzean, inoiz baino lehia politagoa ikusteko aukera izan genuen.
San Juan aurretik eta Orio eta San Pedro bigarren postuaren bila. Azken metrotan Kortak olatu polita hartu zuen eta San Pedro atzean utzi zuen. Beraz, San Juan izan genuen Gipuzkoako txapeldun, eta berarekin batera Orio, San Pedro, Arraun Lagunak, Zarautz eta Urki zailkatu ziren Euskadiko txapelketarako. Txapelketa honetan aurreko trainiruen arteko aldeak handiegiak izan ziren, baina itsasoaren giroa ikusita ezin zitezkeen diferentzia hauek kontutan hartu.